jarre genion amari izena, ze anuntzi esan zuen, ni betidanik entzunda neukan Mari, edo Anbotoko eta bar, baina berak esan zidan, kondaira batzuetan agertzen zela Amari bezala. Eta nahi, Amari, ama bezala, Jainkosa Gorena, gure, etxean daukagun amak, hortikan. Eta gehiago gustatu zitzaidan, eta erabaki hori hartu genuen. Dokumentalaren prozesua nahiko luzea izan zen, ze proiektu autokudeatu bat izan da, eta noski kostata atea dugu, baina lagun asko parte hartu dute dokumentalean, profesional lagun asko, kide asko, eta eman genitun, urte bat prestatzen, beste urte bat grabaketak egiten, montajea egiten, eta orain daramagu beste urte bat dokumentala mugitzen. Gogoa handia neukan nire lurraldeari, nire kulturari, nire hizkuntzari buruz zerbait egitea, ez? Eta geho gainean akademikokin formazioa historia izan da, betianik gustatu egin zait. Gure kondeira. Alde batetik nahi nuen emakumeak izatea, gure Jainkosa Gorena emakume baldin bada, zergatik ez dokumentala gidatzeko bi emakumeak. Eta gero profilak zian, anuntziaran antropologa pixkat garrantzi akademiko hori emateko, baina aldi berean nahi genuen aldarrikatzea nolabait idazleen eta totiren lana askotan beraiek, nola mundu akademikotik baztertuta geratu egin dena, bizirik mantendu dutena, gure mitologia, beraien ipuinetan, beraien kondairetan, ez? Nik hasi nintzen 12 urtekin edo, denbora izan zen, zeren nire aita, Barandiaranaren liburuak eman zizkidaten, eta nik hasi nintzen irakurtzea, eta memoriaz buruz, ikasi nituen kondairak, istorioak, oroimenak, tradizioak, eta bar, eta beti egon naz, eta egin dut telebistan lana hori gure kulturarekin, eta liburuak, eta istorioak, eta antzerkia, eta beti hor egon da, no? Eta azken denboretan bada, sentitzen dut, bada interes gehiago. Bai. Harrera oso ona izan du gure dokumentala, egon gea Euskal Herritik, beldurrezko eta fantasiasko Donostiko astean, egin dugu ekitaldi kulturalak, gaur hemen gaude Durangoko azokan, jun ginen bai Mexikon eta bai Kolonbian, bai jaialdietara, filme jaialdietara eta aldi berean aprobetxatu genuen Euskal Etxetan Euskal Herriko diasporarekin partekatzeko gure lala eta solasaldia eta hola, eta filminen ikusgai dago, filmin plataforman, eta oso pozik. Gure amari.